Gauza asko egia esan usaitze dirut, eh? Opor usaina. Opor usaina. Opor usaina egon. Eta hori da krema, eta gatz usaina. Eito. Epa. Ondo? Bai, oso ondo, eh? Aldatu injot, aldatu injot. Oporretarako. Oporretarako, li beñigo esan moduz. Oh? Opor usainaren aterian hemen txeda, uste zazpigarren saio egiteko prest, gure zientzialari kerlariak. Mm. Bueno, li beze moduz, gaur. No. Ni konporgitxi honi nola, nien segidu bierra apur baten baiagoan. Bueno, baina... Ikerlariaren bizitza, bai, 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 bai. Ikerlaria beti ikertzen. Hori ba. Zeinten zinioaz gatoz gaur, libe? Pero, ba, purtsu baten gehiago geratzeko. Osa, ondo, laren da 8 €, inigo, zeo zer bala? Zeo zer bala. Afari erromatiko txuet, bai. Olan, opor handi batzuk eta ez, baina zeo zer txu, bai? Bai, sagarrotegi bat bintzat. Hori da, hori da. Ongietorri, bikote. Aimarreta odei, bestaldean, dotore, ondo ernezuek ere, kirolariak, saskibaloiaren bueltan bereziki, ez da, ipatu genuen, Aimar, Bilbao basketeko arrobiko entrenatzaile, odei ere, saskibaloi jokalari, nolabait esan daiteke, play-offa edo pasatu gula, ez da? Hori da. Alegia, bigarren saiora salto egin dugu. Hori da, ez da gutxi. Eta horrekin konforme. Bueno, konforme. Bueno, konforme, segia da, egin dugula salto bigarren saiora, oraindik dirurik ez dugu irabazi. Hori da. Eta horre helburu batzu bagen ituen, errepasatze aldera Aimar esan zenuen, diru kopuruaren arabera, edo patinete elektriko bat, edo tokarabana bat. Hori da. Bi hoien artean dago. Hori da. Odei berriz inbertsioen artean etxeko konponketak eta. Ezagik konponketa horietan lehentasun gehien duena zein ote den? Fiskat denak behar dauka, baina, bueno, ez dakit, depende, konponketak edo bidaitxo bat. Ah! Bueno, bezala ya etxearekin amore eman. Beti egin daitezke, bai, eta bidaitxoa. Utziko dugu etxea eta guazen bidaian, eta gero bueltatuko gara. Aurrera gaur ere, aldela. Bale, mutilak? Animo! Bueno, gure bikote barri, Erlantz eta Maia, zemo duz? Ondo, urduri, pixkat. Ondo, hablan arrasket apurtxu bete egiten urduri apurbet. Erlantz, bueltan, Miluzen. Bai, aspaldiko partez. Aspaldiko partez, aurreko edizioetako Miluzen, bapestak beste, bikote arrakastatxuenetako bat, zeurita inoan izan zalako, gure lehiaketan. Holan diote. Bueno, orain, jebestelako laguntzaile bategaz. Bai, Amaia zelan animezarie, bueno, badakitz, lankidiek zarie. Bai, bueno, ezke junginen bakaikura euskaltegiarekin. Eta esan zidan Erlantzek, jongo gara Miluzera. Eta ba, esiren ordurik egokienak, eta bai, benga guazen, ba, eta ba, ben bukatu dugu. Denari bai esaten zaion ordu hori. Bai, hori da. Bai. Bilba iria irratian, zabiltzie, bizok, bai bat eta bai bestie. Da bestak beste Erlantz, bueno, Miluzen elkarrezetu, baina gero ja kafantzok izen Bilbon kontzerturen bat, beste bat. Kultur gintza. Erlantz eta bizok gurutzatzen gara bizitzan askotan. Iorain, sorti dagoen, ongietorri, bikote? Eskerrik asko. Ba, gu ere guazen. Aztera, hau ere kultur gintza baita, eta parranda, noski, Miluze aztera doa! Erantzun eman dugu, porru zain esan dugu, itxasoa, eguzkia, maleta, mendia, oporrak, egazkina. Bueno, ondo? Denago batera. Denago batera. Denago batera. Guazen, li beñigo, zego ekasi. Bai. Denpora. Bandera gorriak ez dit berarekin gelditzen usten. Itxasoa. Baziren behin, mai baten bueltan elkartu ziren, hiru errege. Mendia. Egazkin eta egazkin artean munduan zehar galdu omen da. Maleta. Egun pasara gonbidatu dugu, beste gauza bata agertuko den edo ez? Eguzkia. Landetara joango gara uztailean, pozik nago, ez dugulako hartu behar. Egazkina. Lanera edo eskolara utxe egin dezakezu, ez dizu inork ezer esango. Oporrak. Neguan zuriz jantzita etorri hoi da, orain soineko berde bat, darama. Mendia. Inguruko guztiak aleitzen dituen argi berezi bat du. Eguzkia. Opa zuek. Wow. Ondo, Miluzeko bidaia, abiatu dugu maleta puntuz ez eta 8 erantzun zuzen, 80 puntu! Ekain! Aimar Todei, maleta egiteko prest, puntuz beteteko prest. Hori da. Maletan ezinbesteko gauza bat. Maleta txikizena mundukue, Aimar Odei, zer sartzen zuie? Ba, dirua. Abai, eh? Ondo, maleta diruz bete eta guazen. Nien eiz kapasa maleta txikiak egiteko, orduan. Ez, badezpada. Badezpada, hori da. Saskibaloiko baloia. Kaltzontzillo, eta nik ibet. Bai, lagu egunetarako saspi kaltzontzillo eta olako. Badezpada. Badezpada, bai. Guazen mutilek, duen fara. B, mu, tolon-tolon artean bazaude, non zaude? Mendia. Ez da zulo bat, baina bete eta ustu egiten da. Bete eta ustu? Maleta? Bai. Fotosintesi bat, antolatu digu. Eguzkia.
iristen direnean irri, amaitzen direnean larri. Oporrak. Divertigarria da, gatzik behintzat etzaio falta. Itxasoa. Bada espadakoen topagunea izan ohi da. Maleta. Saioa, Aratz, Urko eta Arkaitz, duta izana nire lagun batzuk. Mendia. Florentzian bakantza, Mailabian berriz. Oporrak. Osondo, ez dakizuenean Garazi Sánchez non aurkitu, begiratu hemen. Itxasoa, beti. Itxasoa. Surfista famatua. Ondo, eh? Bai. Aimarrek gustoko duen moduan, maleta diruz beteta. Lauro, hoi puntu, ondo. Eia, maleta horrela beteta, beti asmatuko duzula. Ez duzu zer erokeia gara honbea. Ate guzia zabaltza ditu horrek, eh? Estoy duzu dozei. No, kantzon zilu beti. Ori, erosi, aimarrak egiten ditu, erosi. Erosi, erosi beti. Edo kendu, oporrak eta. Erdo, Hernán Zamaia, hasiko gara? Puntu asko biltzen? Zaiatu bo. Bazen, denpora. Arrano bat izatetik gertuen egongo zara bertan? Mendia. Begazkina. Batzuetan lasaia iruditu arren gora berekin dabil beti. Itxasoa. Bere agurra ikustea da Maiderren planik gogokoena. Eguzkia. Ez esan ez dugulako inzegituko, zein gaizki kudeatu ditugun. Oporrak. Beroa baretzeko bitarteko nahiko eraginkorra da. Berukendu non? Itxaso. Itxaso eta beste lagun hau, arriskutsuak bezain politak dira. Mendia. Cambrilseko argazki albumari izen hau jarriko diogu. Oporrak. Pioletak, krampoiak eta makilak sartu ditut motxilan, banoa? Mendira. Osa, no, toldopean dago nire amona alboan laguna eta parean itxasoa. Ondo. Asi berrien horrela katx pare bat, tal ere. Zazpi, irurogeita mar puntu, osa, no? Opa. Bai, bai. Horten ere, oporretan zema jende, Ilazki, miluzera jolazten, imintzioka eta marrazkiak egin, eta zuek horrentxe daukazu daukera. Eta leku hartuko du... Ik barriro. Libek, barriro, be, oso ondo. Momentuz, puntu sorta ederra bilduta. Ia ba, beste lau kontzeptu eta puntu asko jokoan. Denbora. Venga, ba. Bola, pelota, baloia, sagarra. Sagarra, iriki kokoa. Bai. Venga, bero. Koko, kokoura. Bai. Oso ondo. Asi bat ematekin. Bale, karratu bat, dado bat. Eta bero? Dadoa, dadotik, kubiletea. Bai. Bikain. Ja, imitziako berriz. Jantzi, eguzkia hartzen, solariuma, ikusian, itxasua, euria galerna. Oso ondo. Bari. Azken bat, demora dago, eh? Plater bat, kopa bat, izotzak, izotz kuboak, limona da... Ez, segi botatzen nio? Izotzekin, ba, kubata. Abero. Kubata, ardua, bueno, izotzekin... Zerra hoi? Kalimotxua. Oso ondo! Oso ondo! Bai, egia esan brikeko ardoa oso pizta hona izan da, eh? Hune, zema dut ardo txarrauek alimontxo bi eurotetan da. Bueno, honarekin ere! Azken aldi zen ja honera pasata gauzu. Bai, bai, pijotuta. Niluze amaitu, dantxon eta bizok. Goimailakoak. Lau, laro bai puntu! Oso, no. Horrek egin gaitu lagun. Zalantzari gabe, laguntzen du. Bestela hemen. Beste gauzasko gere, bestela hemen, elkar joka. Erne, Aimar. Zerorri joan gozana, horagarri, hartu lekua ba. Eta zuek ere, orain arte, puntu sorta derra bilduta. Ia, beste lau konzeptu asmatzea ditugun, demora. Esakatu bat. Aukeratu. Azukrea, kafea. Erretzen du, beroa. Venga, ondo. Salda, erretzen du. Ez. Erreo baino. Ingaina, askura. Zer da? Eguzkia. Dos. Traineru. Kaiaka. Ez. Ez. Surf. Eguzkia hartzen, ondartzen. Eta? Eguzki krema. Bai, zondo. Ia.
Zer da hori, Odei? Mai bat, eguzkia berriro. Ez? Ez. Arrainea. Ez? Zer dira? Bakteriak. Ez? Ez dakit. Aurpegia, betileak. Bai, eta? Bekaine. Betileak zelakuek. Luzeak. Ez dakit. Betile postizuek. Betila, betile postizuek. Betile berezitzen luzeak beharren dituen edo, egia da begiak zirela asmatzeare gozatza egu, eh? Ja. Haze begiak, aurreko... Tabaskoa, geratu da bai asmatu barik. Tabaskoa, oso mina. Bat, hogei puntu. Erlan, Tamaia, zuek, bueno, irratien eta arituta, imintzioka ere, teknikariarekin, eta higo hau eta jetxi bestea, oituta zabet, ez, ha? Bueno, zezer bai. Biak ere begira, desia zen, lekua hartzeko, baina joango da, Amaia? Bai. Pasando, bartu lekua. Erlan, zuk emendik ere bultza, eh? Bai, beharko. Aukera, aukaguta, lemiziko bihikotea parekatzeko, esaterako. Apa, Amaia, demora. Marrazen hasiko gara. Europa, Espainia, Estatua, Portugal, Bero, beste zo zerbiu? Costa, Península. Bikain. Ia imitziaka. Atza, atzan berra, Josi, Zauria. Bai. Zauria, Josi. Marrazeko da? Ah! Lasai. Raketa. Lota, lotaria. Zer da hori zehazki? Tenisa. Eta, zer da? Behar duguna, Erlan? Eskuaz. Pelota. Bai, zein. Tenisako pelota. Hori bai. Ia, imitziaka. Apa, Maia. Futbola. Porteroa. Arbitroa. Atzelari, aurrelari. Zentrala. Ea, Maia. Nola bait? Penalti. Ez. Fudito. Andia, txikia. Amaia, lotxatu. Bai. Ez que, lai nuen egin txurdin, erralako maskota. Kirol maskota batzen. Kirol maskota, baina ez que nekien nola egin. Txurdin. Txurdina, errealeko maskota. Bai. Eta, bueno, saskibaloian ere aker eta izaten dira, eta alako maskota. Bueno, aurreko lan guztiak ondo egin ditu. Ondo, iru, iru logei puntu. Itzaskutua, gure irugarren proba, eta hemen txebe puntu asko biltzen dira. Bueno, li behinigo, abantaila politartuta, nor duen? Ni non. Behinigo, hartu leku mesedez. Bortxe, ia puntu gehiago eskuratzen dituzuen, lasaitasun eskuratzeko denpora. Piragua? Arrauna. Antzekoa? Pala. Paso. Paso. Apirilla? Maiatza. Aurretik? Martxoa. Bale. Bonoa? Tiketa. Zuloa? Pala. Paso. Firmatu? Sinadura. Laneko? Kontratua. Bikain. Ekintzak? Antolatu. Paso, paso. Piragua? Kaiak. Bai. Bai. Izketaldia? Bona, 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 bona. Zerren ezateko izanaz, kaiak. Kaiaka, libek lemizikoan erantzuna izan eta bigarren erronda bat etorri da. Eta lau! Beste lauro goi puntu, mikote! Ba, libek egin gogan erpa da giltzen akustaleko dut proba guztietan. Beste erron beste egin beharko. Mutilek, nortu ben? Odei hartuleko mesedez. Baia... konzentratuta. Egiten duzuen ariketa puntuak bildu behar dira, eh? Guazen, Aimar, zeube. Guazen, denpora. Kotxeak? Gidatu. Aparkatzeko? Parkina. Ekintza? Aparkatu. Antzera? Martxatraz. Paso. Laugarren? Bosgarren. Borobila? Laukia. Luzatua? Rektanguloa. Lauke zuzena. Borobila. Jarraia mota dituzo. Epaileek. Epaitu. Sententzia. Epaiketa. Paso.
Komuna? Tasa. Kirolean? Aldagela. Osondo. Somo. Venga, osondo. Ya. Ba, bai, larri, larri, askotan saskibarian ere gertatzen da, eh? Alarma edo bozina gainean, bai. Aldagela ere sartu da. Bai. Garrantzitsua puntu horiek, eh? Berrogei denera, bigote. Bale. Pilatu, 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 beti eta osondo, bai. Puntuek. Errantz eta maian, ordu, eh? Erlantz. Manuel. Errantz, hartu leku mesedez. Ba, ia gakubek eman dala, banaka, banaka, eskutatutako hitzak asmatzen ditugun. Badatoz, denpora. Kirol taldea? Futbola. Bitz dira. Telebista? Irratia. VHS? Bideoa. Pelikula? Zinea. Hizkuntza? Originala. Aldatu? Bikoiztu. Ekintza? Bikoizketa. Osondo. Bikain. Baskaria? Afaria. Irentzi? Jan. Ekintza? Baskal. Zer? Baskaldu. Paso. Kaka? Janaria? Janaria, hori da, Baskarian eta Afarian irentzen dena janaria. Uste dut azkenekoa Erlantz ez dakit pista bat izan den edo barrena guztetzeko modu bat. Kaka! Gero pixa zetorren eta. Baina oso ondo, berrogei puntu, bikote! Marka gailuak, adi, triboren berben aurretik, berrunda berrogei puntu, lehenengo marka gailuan. Linek eta inigo, aimarrak eta behiek, eunda berrogei, Erlantzak eta maiak, eunda irurok eta mar. Triboren berba. Libe inigo, abantaile polita hartuta, jolastu, Libe, badator lehenengo eta bladen para. Luzea, irmoa. Sendala. Brometan. Asiekan. Jendetza. Gizostea. Bat-bateko geldialdia, pausaldia. Taka. Bustia. Karramiska. Luzea, irmoa. Sendala. Brometan. Asiekan. Jendetza. Gizostea. Bat-bateko geldialdia, pausaldia. Taka. Bustia. Talata. Atzaparkada Baigorrin. Karramiska. Zure eskontzia azparnen. Pasartu, eh? Abantaila hartuta beraz jolastu. Eta emaitza honak eman ditu gainera, eh? Bien artean, ehun puntu, taula guztia! Aimarreto dei, aleginduko gara, eta aia taula osatzen dugu, guazten denpora. Burua ustea, Aimar. Hauzia barra. Zuntxitu, deusestatu. Iratu. Burua ustea. Hauzia barra. Zuntxitu, deusestatu. Eraman. Atxekabetu, Donibane Loitzunen. Iratu. Ozena. Zirina. Trantz? Burua ustea. Hauzina barra. Zuntxitu, deusestatu. Eraman. Atxekabetu, Donibane Loitzunen. Iratu. Ozena. Gozekila. Burua ustea. Ira ez dakit. Ai, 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 ai. Hauzia barra. Garrantzitsua izaten baita, triboaren berbetan errebotean ondo erne egotea, bai, mintxoa, hori falta izan egun. Mintxoa. Eta katxeza, katx, azkenean taula honetan, punturik ez da banatu. La dago zerik. Erlantz amaia, eutxe zegoenari aldala. Erlantz, hirugarren taula, denpora. Porrota, kiebra, garazin. Sebedoa. Trebetasuna, lekeition. Kankanoa. Porrota, kiebra garazin. Xedeboa. Trebetasuna, lekeition. Irazeki. Libe. Porrota, kiebra garazin. Xedeboa. Trebetasuna, lekeition. Jasa. Tristezia. Kankanoa. Porrota, kiebra garazin. Xedeboa. Trebetasuna, lekeition. Jasa. Tristezia. Donetzi. Imar? Porrota, kiebra, garazin. Zedeboa. Trebetasuna, lekeition. Jasa.
tristezia. Ituna. Azte tentxio azken segundutara arte, Aimarrek errebotean bi zuzen erantzun da, 20 puntu. Marka gailuak onela geratu dira. 340, lehenengo marka gailuan. Lineketen igok, Aimarro de 160, Erlantza mai 160. Eta etengabe ari gara, saskibaloi partidekin alderaketak egiten, baina egia da Aimarro dei kasu honetan ere, azken segundora arte, erne egon gara eta borrokan aritu, baina 10 puntuko aldea. Beste saskiratze bat, falta ditza egun nola bait, dena den. Jokatu dugu, jokatu ditugu bi partida. Bai. Gustora, Aimar? Bai, oso gustora. Pozik zaudete eginako lanarekin? Bai, noski. Pozago egon gintezke, baino? Ja, bueno, jarraitzeko aukera izan ezkero, diru pizka bat irabazi ezkero. Bueno, baina orain arte eginakoarekin. Bai, Aimar odei esan dugu unibertsitateko lagunek. Eta orain ja kontuek akabat eta lanien eta zita ja honek lagune betiko. Orain ja bizitzako lagunak. Bizitzako lagunak eta mil luzeko esperientzia berzeguentzat. Eskerrik asko. Apo dikote, mi esker. Eta mi luzen aurrera egin aurretik zazpikitxo bat. Osten da? Zazpikitxo bat lan eskaintza batean topatutako ala topatu du Twitterreko erabiltzaile batek. Ximela Aitorrek bidali dugu, behon dizula. Lan eskaintza honetan, bueno, baldintzak, betikoak ez da, tartean ikasketak, esperientzia, eta gidatzeko haragia. Ah? Kontuz, gidatzeko haragia, ez dakit autoan txuleta bat eman beharra daukazun, autoa gidatzeko, zalantzarik gabe, gidatzeko agiria esan nahi zuten akaso, edo karneta itzultzen hasi, eta haragi kontuak naztu dira tartean, ez dakigu zer behar den, baina tira. Sona da. Eskerrik asko, eta gidatzeko haragia berritu, arategian bertan. Interesaria, txalo beroa, ezin bela, itorri, mesedez. Zer polita. Haragi zerietarako oso lekona da. Baita ere, oso lekona da. Egia esan. Bigarren fasea. Zerotik, hasiko gara. Libete nigo, maitatu zeretek otxe baten inoiz? Alkarrekin? Eri... Oporru zaina dago, mil luzen, onerako galderak, ja. Erlantz eta Maia, etxetik galdetuk hori. Naiko zailkatzi gaz eta hori egitea gaz. Horren dik xokeatu da zaudete, beraz. Bizkanaka xok guztia galde batera utzi, eta guazen puntuak maitatzera orain. Zinbestekoa, definizioak, demiziko azuretza libe, guazen. Alde bat bestea baino garaiago duen lur ere mua. Aldapa. Hoi. Ilargi berritik, ilargi betera doan 14 eguneko aldia. Hilbera. Edo? Ilgora. Hori bai. Oskorrik abesten zuen melodia alaia. Furra. Furra. Kolore hori gorrizka dir-diratxuko metal bikaina. Urrea. Egun gutxi dituen aurra. Jaio berria. Ondo. Ariketa fizikoa egitean, sabelaldean sastada moduan agertzen den mina. Barea. Bai. Doinu bat entzun da egiten den gorputz mugimendua. Dantza. Bikain. Kaina erdia. Zuritoa. Ondo. Landaretan, zurtoinaren aurkako norantzkoan azten den zatia. Sustraia. Pilotan eta saskibaloian aritzeko izaten den jokalekua. Pantxa. Oinarrizko horixe dira batuketa, kenketa eta zatiketa. Eragiketak. Bikain. Jendaurrekoa edo jendartekoa ez dena. Pribatua. Ondo. Neguan, goxo-goxo goteko txokoa. Zutondoa. Bai, eta sukalde kontzionetan prestatu dira makarroi eta badarunak. Zapikoan, oso, ondo! Lidia Inigo, zer pasetan nagar? Roberto Mela, da? Zer pasetan nagar dan asmatzen? Egon da baita mar, Ramairu! Esa maitea gu puntuak maitatzeko. Eta horretan hasi dira. Errantz, Amaia, zuek ere bestea emeste egin. Ados, txandaka. Oazen, Errantz, denbora. Irunek, Hondarribiak eta Hendaiak partekatzen dutena. Zer partekatzen dute? Betz hasita? Probatu? Bidazua, ez da sarra, ez dakit. Eta hor, kontzeptu bat. Badia, arrain jakin baten arrantza garaia. Ez da, Arrantza garai bat, konkretua. Ez ezen zaio, kostera. Urarekin hasita burbuilak sortzen dituen produktua. Gaz... Burbuilak, ura eta... Gaza. Ez? Pompak egiteko? Zaboia! Ibai, guazen, zerbaiten eskakizun edo defentsa egin. Ai, ama, ez da. Bai? Aldarrikatu!
Gaitasun zailxeagoa, hau. Bai, oso zaila. Banakagu ez. Ba, Tamar, puntu! Naita, hemen emozioa jartzen ari gara, naita. Libete inigo, eroglifikoak. Bota irudimena, Lehenengoa badator, denpara. Kampoan hartuko dugu. Aperitiboa. Oso ondo. Aperitiboa. Oso ondo. Asteri. Zetak ape ordezkatuta, aperi. Ti, biri, bekendu eta te jarrita. Eta boa bat, aperitiboa. Ba. Oso ondo. Eguzkitan jarrita. Ondo? Segurakoa, Ni azerian nola esatezen pentsatzen egin izan. Zu bizarra zara iristen aperitibora? Ez, egia da. Beti lana egin jazki. Zu beti lanien. Ez digo gorra. La beste danok aperitibo hartzen. Bigarren eroglifikoa, denpara. Baino bat hartu nuen. Vinilo zati bi. Bale? Vinilo zati bi, Ibaian. Vinilo zati bi? Vini Ibaian. Baino bat hartu nuen. Behin Ibaian. Ibaian bat erantzunan ez dati? Bai, vinilo zati bi. Vinilo zati bi? Vinilo zati bi. Vinilo zati bi, nilo. Ah, vinilo. Karo, gola, ez dut erran. Vinilo zati bi, nilo. 0-0, nilo, nilo. Bai. Gauza asko, Nilo eta Ibai, streamer ezaguna, han. Nilo Ibaian. Vinilo zati bi, nilo. Zego gorra, Ona, Baina asmatzeko zaila zen, hau. Gogorra iruditu zaizu hau, babitu hirugarrena. Denbora. Zein markakoa da zure autoa? Benga, zateri da, ez? Benga, izena? Martin Aston. Benga? Aston Martin. Osondo. Martin bere zategi, Aston baten gainien. Bale, Aston Martin. Aston Martin! Arratze, nare guztia! Oso ondo, Aston Martin, fo, ja txisteak ere egiten hasi da, eroglio. Sekulakoa, irurogei puntu bigote! Zatit erogliako oporrak behar dituela. Berak ere, bai, normala. Urgente. Bai, eroglio. Zia bizitza bera ere eroglifiko diruten zaio. Bai, atxeden hartu behar du. Bai, guztia ikusten duelako eroglifiko eran. Venga, Erlantza eta Maia danak, asmatu biduz. Ia puntuek pilatzen hasiko garrelako. Guazen, lehenengoa, denpora. Artuko aldugu? Bainua. Bai, bainu? Bainu bat. Nor da hori? Instagi bat. Nu. Bale, eta gero? Bainutxo bat. Bai. Bai. Bapa erdia, ba. Nu bat, txo. Atrakaizu bat, ela. Bainu, txo, bat. Itxas mutila edo hori da. Txo. Txo, errekadutarako. Hola, harri. Batetik bat. Osondo, bigarrena, denpara. Belarritakoak galdu du. Hau, zertan, zelan da ingelesa. Hau, diz. Bai. Diz, bulta, tira. Bale? Diz, tira. Diz, tira. Osondo. Hau, ingleses, txauzek, diz. Eta tira behar genuen bultza ez. Tira markatuta, diz, tira. Osondo. Beste diz, tira bat proba honetan, Bai. Ondo, Zora garri. Erlantz, zer zara, Leibidina edo Kamilana? Ez batan ez beste, no? Ez, Ba, bizitzen hori argi izan behar da, aurre egiteko, Gabe nahiago Erlantzek igual. Hori barik, hori pentsatu barik bizitzan. Igo hor nereglifikoa, den para. Begietan dauzka? Pane. Ka, kartak. Bale, goizen? Par. Pan, eskaie, pan... Pankartak. A ver, goizen? Kopak. Txin. Bale. Txinpartak. Bale. Ondo. Txin, alde bat behar genuen. Txin eta kartak, P. Ordezkatutak ari, partak, txinpartak. Eta txinpartak, marka joan ere, irutik iru, lauro egiten markuntu. Zigara esnatzen. Bai. Eta esnatzen ari ginela. Proba garrantzitsua oso, mi luzeko eskua, libeta inigo, zuen esaldia hause, lehenbizikoa eta komodeina lortzeko aukera, eta enuntziatua, honela dio, Eganek ospe handiko talde baten omenez eginiko diskoan. Egan taldeak, ospe handiko beste talde baten omenez diskoa grabatu zuen orduan, eta disko horretan, aipatzen den, letra zatitxo bat. Hortxe ezkutatuta daugauna, azgairetzen lanean, ba? Egan, betiko bihotzetan, Zalantzari, gabe. Libe inigo. Non sortu ziren elosegi txapelak, Donostian edo Tolosan?
Tolosan. Oi? Bokalekin hasiko gara. A. Aurrera. Zein hitz erabiltzen da nazioartean larrialdi egoeretan laguntza eskatzeko? Help call edo Mayday? Mayday. Mayday, Mayday. Zuzena eta bite, zuentzat. Hirugarren erronda. Nola du izena, Bretainian egiten den korrikaren antzeko lasterketak? Arredadeg edo pasem? Arredadeg? Bai. Bikain? Ba, oso ondo. Bokala. Korrika, korrika, bagoaz aurrera. Guazen? Bai. Zenbat urte bete ditu aurten Donostiako Lasala Dantza Konpainiak? 10 edo 5? 10. Oso ondo, lauti lau. Erre. Gogoan izan, eh? Eganek, ospe handiko talde baten omenez egindako diskoan, hauxe ere abestu zuen. Inigo bio ez zer ere ikusten. Lasai, bosgarren erronda, horretarako dator. Zenbat Michelin izar ditu Arzak jatetxeak? 3 edo 2? 3. Oi? Hortxak faluko dugu hor. Ge! Epa, zeo zer irakurtzen da. Kaso orain, galduta zabiltzan lehen. Eskatu nahi duzue, bikote? Ez. Aurrera ba. Zein urtetan jaiotzen Mafalda? 1964an edo 1974an? 1974an. Neguraso. Ikain? Bera. Bera. Hitz pare bat ja erabat askatuta. Lagungarri, akaso, testu inguruarekin eta nainontzekoak askatzen saiatzeko. Aurrera egingo dugu, bikote? Bai. Guazen ba. Zein hiritan ospatzen da Primavera Sound musika jaialdia, Bilbon edo Bartzelonan? Bartzelonan. Oso ondo. Batetik Egan eta bestetik ospe handiko talde bat, gogoan izan. Eta Eganek ospe handiko talde horren omenez. Bale, zuk esan duzu edo. Hauxe kantatu zuen. Askatu nahi duzu, eh? Bai. Nork askatuko du? Zudane. Nik. Libek, ba, ozen eta argi mesedez, Libe. Erregina zen taldearen izena. Erregia izateko bera zen onena. Zuzena da? Bai, horixe! Oso ondo! Oso ondo! Queen taldearen omenez. Queen! Disko bat, bueno, letra guztiak euskaratuta eta joko oso politak egin ez hor. Zoragarri! Eganek egin du Euskal Herriaren alde pentsatzen dune baino gehiago, eh? Txalo bero bat, Egan, imezadez! Eta Egan, saldiaz! Egizela! Kantuak transmititu eta gainera euskaratu eta zesoriontzuak izan gara neuren musikarekin. Ederto, 50 urte, Eganek, hori bebai. Libeniko gauza bone bune da, eh? Ez zion doz abiltzien. Oso ondo, komodin eskuratuta, bale? Horrez gain, gaitu nahi nuen Ilaski, Eganek Euskal Herriko jaiotze tasaren alde ere egin duela, eh? Plaza horretan eta, bueno, sortzen zela alako... Bakarrik lo ez. Bai, bakarrik lo ez, hori da. Ez berak. Ez berak. Bueno, berak ere bai, akaso, Erlantza maia! Zuek ondo? Bai, primeran. Momentuz begira. Nahi. Zuena da esaldi hau, zuena da esku hau. Erazaz gaitezen lanean, hause esaldia. Eta bigarren enuntziatu bat ere bai, noski. Don't stop me now. Nosango dugu, don't stop me now. Zaldia zen ahotan. Zamaitu gu, itzulpen lanak eta egin zituzela, disko hartan. Don't stop me now. Don't stop me now. Zaldia zeka abestuta nola abesten du berak. Ikus dezagun. Lemiziko ronda. Zer da, Aragoiko Pirineoetan dagoen, anaiet? Mendia. Mendia edo sumendia? Mendia. Errebotea, Libeñigo zuentzat. Zenbat metro ditu anaiet sumendiak, 2000 baino gutxiago edo gehiago? Gehiago, 2000 baino gehiago. Zuena eskua berriz ere? He, letra eskatzen, hasiko gara, esaldi hau. Aurrera. 250 piramiderekin, zein da piramide gehien dituen herrialdea munduan? Egipto edo Sudan? Egipto, izan. Ezpa! Mitiko. Erlantza maia. 2500 zein da etxe horratz gehien dituen herrialdea munduan? Saudi Arabia edo China? Saudi Arabia. Ma! Libeñigo! Hirugarren erronda ara.
Nola deitzen zaio The New York Times egunkariari, dama zuria edo dama grisa? Dama grisa? Oso no. Bokalak datoz. I. Eta aurrera salto. Zer egiten du txantxaka konpainiak, antzerkia edo dantza? Antzerkia. Bai. Erre. Don't stop me now. Hori Fredik, baina Saliasek nola besten zuen. Aurrera ingo dugu, bikote? Bai. Ia ba. Zein da herrialde katalanetako etxe eta ondare tradizionala? Masia edo kasona? Masia. Masia. La masia, oso no. Ixa! Askatu nahi duzu, bikote? Ez, ez da. Ez. Ez. Zenbat marigorringo espezie daude munduan, 5.000 baino gutxiago edo gehiago? Gehiago, 5.000 baino gehiago. Ba, bai, bai. A, bokala? Ari gara, pixkanaka, pixkanaka. Saldia askatzen. Erlantz eta Maia orain ere begira jarrita. Errebotearen zain, akaso iritsiko da, eh? Libe inigo, aurrera? Bai. Bai. Zein urtetan kalera duzen ABBA musika taldearen lehen diskoa? 1973an edo 1983an? 1983an. Ez dute utxik egiten hauek, eh? Ez dakit jo pasat. Ge! Don't stop me now, hori ingeles ez. Eta Waterloo abak. Baita ere. Saldiasek nola besten zuen. Ze osterri irakurtzen bai, da, eh? Bai, bai. Askatu nahi duzu, eh? Esaldia, bikote? Ez que ez da gizaletan hori. Libet enigo? Ez, eta beste bat. Baurera. Errepideko zein erreitik idatzen dute Japonean? Eskuina, ezkerra? Eskuitik. Eskuina. Errantza Maia, zuen txanda errebotea, errepidearen zein aldetatik gidatuko duzu Tailandian, eskuina edo ezkerra? Eskuina. Libe inigo, ba berriz ere zuek lanean, 9. erronda. Non azten da kakauete landarearen fruitua, lurrazpian edo lurgainean? Gainean. Errebote festa, errantza Maia. Zein kontinentetan du jatorria kakaueteak, Amerikan edo Afrikan? Afrika. Ba, zuzenean azken errondara iritsi gara. Akatsez akats, nolabait, Libe Inigo. Non dago Oteiza Museoa, Altzuzan edo Oteitzan? Altzuzan. Altzuzan. Hori zuzena da. Askatu inberdeu, ez? O bokala, ez dago erronda gehiago. Hau da, azken aukeria bai, eskatzen. Bai, eta saiatu. Probatu, besterik ez bada. Bikote? Hortxari dira, azken induzketa lanak egite presaka. Nork askatuko du, edo nor saiatuko da? Zu. Bai, Inigo? Bale. Bazen ba? Ah, bale, usta ez. Ez geldi orain, orain txenago eta kristoren martxan. Azken segundoan, zuzena da? Hori ere bai! Bikain! Ametik atera da! Guk potetxu bete baizuk loteriz erosi, gaur dana! Hau pasuek bigarren! Sokatira da bidean, bai, bigarren komodina. Libe Inigo, 380 puntu eta bi komodin. Erlantza Maia, 1 puntu. Gehiotako puntu hori guztiak eta komodinak dantzan jarri behar ditugu. Sokatiran. Erlantza Maia. Ez da zuen kontu eurek diez. Bai, gure abetarteka. Ez da euren eurek diez. Izarrak euren alde, ia zeuen alde, jarri zio zer sokatiran tirapur bat egiteko. Venga, Erlantza Maia, guazen denpara. Zein zibilizazio kereiki zuen Machu Picchu, herria? Inkek. Osondo. Libe Inigo, denpara. Zein da Tolosatik igarotzen den ibaia? Horia. Osondo. Erlantza Maia, denpara. Nola izena du Saharar aur errefusiatuentzako udako programak? Paso. Oporrak bakean, zein da Atletiken jokatzen duten bi anaien abizena? Williams. Bai.
Libe nigo, denbora. Zeren beldur dira ofidiofobia dutenak? Como deña. Ai, suge. Como deña. Sugei. Bai. Lean du. Ah, bai. Arrazoi, arrazoi. Ondo, bietako batera bilita. Beldurrik ez, eh? Komo deñak erabiltzeari. Horretarako baitaude. Errantza maia. Eutxi. Guazten, denpora. Zein forma geometriko du akatsik edo utxik gabeko planak? Korobilak. Osondo. Libetinigo, denpora. Bizkaiko zein herritan egiten da umore azoka? Durangon. Leioan. Zein da Master Bass izeneko kanpaina egin duen janari azkarren marka? McDonald's. Burger King. Ze musika tresnaz joz trufa zaitezke norbaitez? Piruta. Arpa, dominez gain, zer aztertzen du numismatikak? Txampona. Bai. Jodez bada erne, hau Libe eta Inigoren txanda baitzen, eurak erantzuten aldiro, akatxe egiten jarritzen badute, eurak erantzuten oski, asmatu dugu alako batean, demora geratu da, Erlantza Maia, orain bai. Zuena da, txanda. Guazen, denpara. Zein kolore da Euskal Tele Euskadiko bere izgarria? Naranja. Bai. Libe nigo, aurreagoaz, denpara. Nor da munduko futbol txapelketa jokalari zein entrenatzaile gisa irabazi duen lapurtarra? Joder, Deschamps. Bai, Didier Deschamps, osondo. Erlantza Maia, aurreagoaz, denpara. Zer lurraldetan dago Uribe Kosta? Bizkaian. Bai. Libe nigo, denpara. Zein da migratzailei laguntza eskaintzen dien euskalontzia? Aita Mari. Osondo. Erlantza eta Maia, denpora. Nola du izen Amerikako Estatu Batuetako gizonezkoen saskibaloi liga nagusiak? NBA. NBA. Bai? Libe nigo, denpora. Nork egin ditu aurkezle lanak ETB-ko erremontari saioko azken denboraldian? Euskitzek. Abatar batek, zein herrialdetan du jatorria tiramisuak? Italian. Osondo. Jodi, bakat. Erlantza oraindik ere mekanika ulertu nahian. Lasei, lasei. Argi dago, berez, ez da? Asmatzen duten arte eura jarraitu behar dute lanean, orain da zeuen txanda. Guazen, Erlantza Maia, denbora. Liverpooleko futbol taldeak zein kolorerekin jokatzen du? Urri. Bai. Libe eta Inigoren txanda, denbora. Osatu, atxotitza, eguzki eta euria, Erromako? Zubia. Osondo. Erlantz, Amaia, benga, azken segundua, guazen, denbora. Zenbat hizkuntza dira ofizial Belgikan? Hiru. Bikain. Libe nigo, denpora. Ze motatako hitza da, dida? Komodina. Ondo matopeia bat. Erlantz eta Maia. Azken segunduak, guazen. Afrikako, ze herrialdeko hiriburua da Bamako? Paso. Mali, nor da Harry Potter eleberri fantastikoen idazle berriko? Denbora! Denbora! Sokatira! Kaotiko xamarra, nola bait. Baina, zeratik nahiko erabakita zegoen, ez da? Libe Inigo, nagusi, 243 punturekin. Erlantza Maia, 177. Ondo? Entrenamiento, na? Erlantza eta Maia? Bai. Etorri? Hau izan da lasterketa bat, esi lasterketa bat. Erori zikazten da oinez, literalki gaur. Izar asko zebeto, seguro. Espero. Bazue, kurrengo lerte. Abikote! Libe eta Inigo, azken aldian, Miguel Luzeko gure betera, noak esango dugu. Zazpigarren ez, ez duzue historikoki sokatirarekin oso harreman honik izan, zuek, eh? Askotan iritsi bai, baina atzean geratu, gaur, ze saioa, eh? Bitaminak falduta. Asera-aseratik, aleregia puntutxo batzuk aldo ditugula sokatiran, baina nabarmen aurrera eginda, 243 punturekin, denera, 670 euro. Libe. Hori da kainua, bai, dotore, gustora, eta zakua, uf, hau ereten gabe gora, eh? Erne, gaur, jokoan ditugu, 17,719 euro! Iota! Ia, 18,000 euro, ederto. Libe nigo gobroso merezita zauzi hemen, eh? Da gaur zegoen eguna da, eh? Ondo bazkaldut etorri gara. Bai. Entzun, ondartza zaliek? Hoi. Igual. Libe gehiago, argi geratu da. Libe, torduen, esnatuko gara, hemen opor giroa eta berbetan egon garelako, esnatuko gara, boltsi hartu eta zer sartzen zu, ondartzarako? Toallie. Toallie? Kremie. Kremie? Baina, bera, batzutan, bai? Aldatzeko igual? Eta nik gutxi. Txapel bat?
Liburu bat, liburu bat. Liburu bat, betaurrekoak. Ondo? Bokailu. Horrela guaz ondartzen. Adi danok, jolaz egin dugu, eurentzat jokoa izango da, bai guretzat jolaza, ere muak. 1920 aurretik. 1920, 1940 bitartean. 1940 ondoren. Ondoren azalduko diren, kontzeptuak, kontzeptu ezberdinak izango dira, gauza ezberdinak egingo dugu jolaz, 1920 baino lehen, tarteko ere morretan, 1940 bitartean, edo 1940 ondoren, agertu, edo asmatu zituzten, esan beharko diguzu, eh? Perfecto. Sorte hon, Libeñigo, en segundo, denpara. Bikinia. Berandutxo esago nabena. Oito marra baino lendez, seguro. Ez que ez dakit asmatu, eta jentik erabili gauza diferenti dira. Los 60, 70, uste bastante bai, zerri zana. Ondore, ipini, gero aldatuko guzti. Ondartzako baloia. Bariña, guzti. Baina, no. Egon aurretik, inkluso. Bai. Baloia, guatzeu den. Bueno, puf. Ba, hola, nintretako, eh? Dakit. Bueno, ez dakit. Oskailu eraman garria. Ez el 50, izan berdu. Ba, igual tarti... Ah, gero? Gero. Euskailu eraman garria. Frigorifikoa behar... Ez, bai, bakarrik termotxu edeko, na? Bueno, bale, bai, bai, pinin, pinin. Venga, denpora beri geratuko ara. Ja, claro. Iso da, bakarrikin behar ez. Eguzkitako krema. Hostia. Boa, ni pute. Oita marra berro, oita marra itartian, nata gania. Berro que usasko inmentezien tartian, eh? Ez dakit gerrarako eta. Baino txano. Aurretik ipegoan. Vale, mandale. Zerako ez dakit baina txanoren bat. Bandera urdina. Bandera urdina zeta... Kontzeptu hori. Kontzeptu ondoren izan dut. Igual, bai. Bai, bai. Surfa, Euskal Herrian. Ai. Ondoren, fijo. Ondoren izango da. Vale, Mar segundo eskaz. Ikinia igual erdina. Zein? Ikinia. Ikinia erdizien. Aldaketarik egingo dugu? Bai. Ikinia. Erdira. Ikinia. Bale. Eraman dugu. Enkora bari geratu gara. Bale. Bai, emantzat. Euskai gara iso batu bakarrekin berda da. Ze gogo, eh? Ondartzarako? Bai, esan arroza, eh? Zakua, eraman goden uke, ondartzara. Ba, bai. Oskailu eraman garria. Epa. Bai, bale. Espero, porque bestela. 1950 garren urtearen ondoren, jarri dugu. Bai? Oso ondo. Richard C. Laramie, estatuatu harrak asmatu zuen oskailu eraman garria, eta patentea 1953koa du. Asmakizunak. Ia irudikatzen dugun, belepoka esate baterako, ez da? Donostian eta, euren kabinetan oso ondo jantzita, bainu txanoarekin? Oso ondo. Bai, 1920ko hamarkadan agertu baitzen gomazko bainu txanoa. Bigarren mundu gerraren oster arte, ez zen arrunt bihurtu, baina agertu, orduan agertu zen bai. Bandera urdina, kontzeptua. Ondartzen garbitasuna. 1950 ondoren, zuzena da? Oso ondo, ba bai, ondartzak, edo portuak ingurumen kalitate ona duela, baliabide naturalak erabiltzeko orduan ingurumena zaintzen dela, nola baita adierazten du, bandera horrek, oso ondo. Libe, bikini dune zara edo traje baino dune? Osue? Bakarrik kulero erabiltu, normale. Bueno, baino hain, baino jantze bat ez, ez du? Baino jantze. Denetarik. Ondo, aldatu egin dugu, tarteko ere mura, bikinia, bitu datorkit, Marilyn Monroe bikinian. Zuzena da tarte horretan? Ostia, ez da. Oso ondo, emakumentzako, bi piezako baino jantzian oski. Berrogeita seian, asmatu zuten, eta izena bikini atoloitik omen datorkio. Eta hori ere ikasi dugu. Surfa ez. Trukakia. Ondartzako baloia. Asmatuko zan. Eguzkitako krema. Surfa, Euskal Herrian. Eta aurreko, kon puto kamio. Ah, hostia. Hortan ez da pentsatu. Ni...
Nikolan, itxikonan. Ondartzako baloia. Pilota puzgarria, noski. Eguzkitako krema. Surfa Euskal Herrian. Euskal Herriko kosta irudikatu. Erabiliko dugu trukakia? Ondartzako baloia. Ondartzako baloia? Igual gero horretik. Ondora, bai. Berroita marron noren, era. Aldatu? Hogeita marre aurretik, berrogeita mar ondoren, era. Aldatu dugu, ondartzako pilota puzgarria. Zuzena da aldaketa? Aldatu behar zen erdira! Eguzkitako krema bai, espaldikoa, eta surfa Euskal Herrian biarritz tarteko ere muan. Oso ondo! Bikote, Liu eta Inigo, baina ari gara, zuen diru pultsoa ere puztu eta puztu, 671 euro zuena dira. Eutxi horri, 6 horretan zora garri! Ai, zeu de ondo, orandano! Ei, zuek, bizar zita bat, eh? Gero arte! Aur.